Michel Labegeri oroituz, aurten 100 urte mendeurrena, bera sortu zela eta horrexegatik gaur hemen berari buruz hitz egin nahiko genuke eta gurekin izango ditugu Paco Aristi, Pello Labegeri, Michel Duko eta Xavier Itzaina. Gotzen gizon handi hau ezagutzera, Michel Labegerik amets bat egitea posible zela erakutsi zuela, halaxe dio gure gaurko lehen gonbidatuak. Berak azalduko digu oraintxe zein zen amets hori. Gurean da Paco Aristi. Urte hartan gertatu zen Pasko erran baino lehen. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Beno, ongi etorri eta eskerrik asko etortzeagatik. Zuei eskerrik asko. Gonbidatzeagatik. Bai, Paco, gaur kantagintza izango dugu, izpide, kantagintza berria nahi bada. Beno, asko kostatako liburu izango zen, ez da? Duela 35 urte, Euskal Kantagintzaren liburu hori idaztea, buelta asko eta bidai asko. Bai, kostatu zen alde batetik planteatu genuelako kantari bakoitza bere etxean bisitatuko genuela. Orduan, Euskal Herri osoan ibili ginen, Ereileko presidentea zena garai hartan, Asentzio Ondartzabal, ni 19 urteko gazte bat nintzen, kotxerik ez neukan. Volkswagen bat bai, ez da? Bueno, hori fikzioa da. Bai. Fikzioa da, asmatu genuen geofizio bat, baina orduan abiatu ginen bilok Euskal Herrian zehar kantariak bisitatzen. Eta lehenengo bisita hain zuzen ere, Michel Labegeriren hilobira egin genuen. Orduan ja hila zegoen, 5 urte, zeramatzan hilik, eta bere hilobia bisitatuz ustaritzen hasi genuen bidea. Hilobian egon, eta gero bere seme Enekorekin bazkaldu genuen, eta hark hitz egin zigun bere aitari buruz, da nik horrela izan nuen, Labegeriren berri. Hori izan zen, bagizuen, esploradore inglesak nola joaten ziren Niloko ibaiaren jatorria nontzegoen ibaiaren bila. Pues ni joan nintzen Euskal Kantagintzari buruzko liburu bat. Non hasi zen? Honen jatorria, guzti honen jatorria, ni jarraitzaile handia nintzen Euskal musikarena. Errobi eta Benito eta Labua eta horietanak. Baina non sortu zen hau? Eta hori iritsi ginen Labegeriren gana. Denek esaten ziguten, bai, Labegeri da, bai, Labegeri izan zen lehenengoa, Labegeri. Enun ezautzen, eta joan ginen Euskal Kantagintzaren sorreraren bila. Iturrira. Iturrira, bai. Gure saioa gazte askok ere ikusten dute. Nola azalduko zenieke gaur egungo belaunaldiei nor zen Michel Labegeri? Eta zer egin zuen? Dortzen, bueno. Michel Labegeri izan zen gizon, nik izango nuke, errenazimentu garaiko gizon bat izan zela, gauza asko egin zituelako. Politikoa izan zen, diputatua, senatorea, alkatea izan zen, medikua zen, 12 ordu bitara libre eukitzen zuen, konsultan, eta ibiltzen omen zen bere gitarrarekin kantuak sortzen, antropologia ere interesatzen zitzaion, kantuak biltzen ibili zen, Euskal Kantu Herrikoia, gero hortaz ere hitzein dezakegu, eta hasi zen pixka bat Frantzian zegoen kantatzeko modua, Brassens eta Leo Ferré eta chansonierrak, ezta? Gizon bat gitarrarekin egungo gaiak kantatzen, bai modu serio batean, modu kritiko batean, edo txantxa eta trufa eginez, ezta? Kantu satirikoak eginez ere, horrela hasi zen, beha kantari, eta izan zen, kantari niretzako umil bat, ez zuen jaialdirik eta eman inoiz. Garai hartan gaina jaialdiak Euskal Herrian artean ez ziren egiten, ikastolekin sortu zirelako jaialdiak gerora. Beha kantatzen zuen asko lagun artean, edo Euskal Zalen biltzarrean, olako bilkuretan dabar, eta bere gitarrarekin, eta garaiko gaiei erantzuten ziren. Berak, Euskarak galtzen ari zela, lurrak saltzen ari zirela, iparraldean, kanpokoei, Euskal Herria, gubire Euskadiko, Gaztedi Berria, esaten zuen hor dago Espainia, dago Frantzia, baina mugaren bi aldetan dago Euskal Herria. Definitu zuen, pixkal gure herria zertzen, 6 hizkuntzan zen nagusi horretan, eta esaten du gaina kantu horretan, kanpoko asko etorri da, beren hizkuntzarekin frantsesa gehienak. Ez ditugu gure etxai egin behar, baina gu lehenengo Euskara salbatu behar dugu, Euskara da, hemengo hizkuntza hori da, lehenengoa.
eta gero besteak errespetatuko ditugu. Bueno, holako persona bat zen. Zuk aipatu duzu, lehenbiziko herrialdean aipatzen da Labegeri, Ilarrirako bisita hori, Ilarriko testua ere bai, ezta? Nola jartzen zuen bertan medikua zela, politikoa, Zapesa, senataria, baina kantari zenik ez du jartzen. Etzen izen kantari handia. Abia puntua bere izan da, nola liteke bere Ilarrian hori ezagertzen. Ilarri hori erabikiko zuen bere familiak ala jartzea. Eta igual ez zioten garrantzirik emango bere kantagintza horri. Oso obra laburra egin zuen Labegerik, bere semea hemen dago, peiotark esango dugu. Baina guztira 20 bat kantu edo egin zituen, eta hori izta lan handia kantari batentzat bizitza guztian, hori kantu egitea. Grabatu zituen 8 diskoetan. Baina garrantzitsua izan zen, beak... Eragina, ez? Eragina, irudimenean beak txertatu zuen idea. Eta zan, euskaraz kantatzea posible da. Ze frantsesez kantatzen zuten, espainolez kantatzen zuten, italieraz, Polonian, eta euskaraz, etzen kantatzen euskaraz, soilik kantu tradizionala, ez da? Edo abez batzak, otxoteak eta hola. Kantu berriak, egungo gaiari erantzuten ziotenak, etzen egiten eta beak eman zuen lehen pausua. Okurritu ez zitzaion, askotan, gauzak egin aurretik norbaitek ikusi behar du bere irudimenean, posible dala hori egitea. Ze, geho esaten da, ez, beti horrela egin izan da. Bale, baina noiz bait, zoze diferentea horren, irudimenean lehenengo irudikatu egin behar du, hau egin liteke, aproba egingo dut. Egin zuen, gustatu egin zen, eta piztu zuen sua, berpizkunde bat ekarri zuena, euskal kantagintzak, zen gazte pila bat zegoen orduan. Kantatu nahi zuena, zerbait egin nahi zuena, gitarrakin, laboa, lertxundi, lete hau danak, gazte-gaztea ziren orduan. Eta haiengan piztu zuen ideia hori, imaginazioan, posible da euskaraz kantatzea. Laboa aipatu duzu, zer pasatu zitzaion Laboari Bartzelonako tren batean? Laboari, be bizitzan gauza xelebre asko gertatzen zitzaizkion. Karmaren kontua izango da. Baina bea kontatzen zuen, liburuan jasoa dago, bea ikaslea zen eta Zaragozara zijoan trenian. Bere gitarrarekin, lagun batzukin, eta ari zen, Atahualpa Yupanquiren kantua kantatzen, Violeta Parra, hola, zeukaten erreferente euskaldun bat, kantatzen zuten gustoko zeak, espainolez, Benito Lertxundik, Elvis Presleyren kantuak eskuaratu, eta hola ibiltzen ziren gazteak referente bila. Orrun, trenean laua kantari izala, gizon bat etorri zitzaion, sigilo handiarekin, gabardina luze batekin, hau nik imaginatzet, Eta gabardina barrotik atea zuen Labegeriren lehen diskoa. Eskutuan, diskoaren azalean ikurrina zegoelako. Hori bera, gauza handia izango zen. Debekatua zegoen, hegoaldean, diktadura bat zegoen. Ikurrina agertzen bat zenun, espetxera eramaten zintuzten, barkatu. Orduan, diskori eskutuan, eman zio Mikeli. Mikele pentsate dardarez hartuko zuela, ikurrin ikusita, gordeko zuela. Eta gizon horrek esan zion, izu gazte, euskaraz kantatzen hasi berdezu, entzun hori. Eta Mikel iritsi zen Zaragozara, eta bere pisuan, diskoa jarri zuen entzuten hasi zen, eta argia piztu zitzaion. Esan zuen, klaro, nik hau nahi dut. Egin daiteke? Atahualpa Yupanquik Argentinan egiten zuena, Violeta Parrak Txilen egiten zuena, Txileko zala, Brasensek Frantzian egiten zuena, euren hizkuntzatan, nik hau nahi dut, nik euskaraz nahi dut egin. Eta piztu zitzaion lauari, eta arrun, laua zizen, euskaraz kantuak egiten. Eta hegoaldean sekulako eragine izan zuen, hegoaldean iraultza bat izan zen, ezta? Hegoalda zen basamortu bat orduan. Zegoen diktadura oso krudela, gure herria suntsitutan menderatu nahi zuena, desagerarazi nahi zuen, hemen, dena. Eta koman zegoen herria kulturalki, politikoki, zer esanik ez, debekatua zegoen, euskal antzerkia, dana debekatua zeuden. Entzuten zen gauza bakarra zen, Espainiako kantuak irratian, telebista orduan ari zen sortzen, nazional flamenkismoa sartzen zuten hemen, poruntuo, Espainiako kantuak, eta baimentzen zuten bakarra zen arriskurik gabeko kantu tradizionala. Boga-boga, eta goizetik arratsera, zuzaitu goguan, zuri begira beti. Eta halako batean etorri zen, gu gira Euskadiko
Gazteri berria. Euskadi bakarra da, gura berria. Bapatean. Euskadi bakarra da gura berria esaten duenak, esaten du Espainia ez da gura berria eta Frantzia ez da gura berria. Hori oso arriskutsua da diktadura batentzat, edo Frantziako errepublikarentzat ere. Orrun batetik, ekarri zuen irautza hori, ikustea, gu ez gara espainol, ez gara frantzez, ekarri zuen pertenentzia sentimentu bat, labegerik. Eta pertenentzia sentimentua bada esaldi bat oso ezaguna latin, ez da esaten du. Persona batek ez du bere aberria maite ondia dalako, berea dalako baizik. Gure umeengatik izan den dezakegu, gure umea ez dut maite futbolean oso dalako, nerea dalako baizik. Eta jendeak, Espainian, diktaduran, Euskal Herrian jende asko zeukan sentimentua joan. Pertenentzia, nik ez naiz Espainiakoa, ez naiz espainola, hau zai gustatzen, hemen zerbait gertatzen da. Eta iparraldean ere berdin. Eta horren kantu hauek entzun zituztenean, jantzuten, Hauxe da? pertenentzia, hau da nire aberria. Gizon hau, kantatzeko modu hau, eta getorrezin beste batzuek. Pertenentzia sentimentu ere oso importanta da. Eta horrek pizten du, zure herriarekiko kezka, aurrera egiteko, hor sakontzeko, ikertzeko historian zehaz zer gertatu den. Eta, hori guztia izan zen labegeriren. Hori ere, bai, hori da azala ikurrina lehen aipatu duzuna, iskutuan gabardinatik atera eta eramango zuen, hori iskutua aipatu duzu, eta kontrabandoan zebilen, musika hau batetik bestera. Pasatzen zuten, parraldetik, Txomin Artolake kontatzen zuen, Hondarribikoa bera, eta norbaitek txalupan ekarri zuela, Gaunian Eloitzunetik, eta txalupan, ekartzen zuten kafea, tabakoa, kontrabando gaiak, eta horiekin batean, labegeriren diskoak, eta Txomin Artolak ere, beak euskaraz entzun zuen lehenengoetako gauza, labegeriren diskoa izan zen. Inkluso gaur esateak ridikulo ematen du, baina garai hartan jendeak etzekin ikurrina ere nolakoa zen, nola egiten zen. Ikurrina, gorria non dago, horrela dago, berdea, nola da ikurrina. Eta hor ikusten zen, labegeriren diskoan. Zen eukan euskaraz, kantagintza, gai interesantea kantatzen zituen, eta gainera ikurrina zegoen. Eta importantea dena da euskaraz izatea baita ere. Hoi debekatua zegoen hemen ikurrinagatik, baina baita euskaraz. Zelako. Zer gertatzen da, hizkuntza batek dauzka gordetzen ditu 3 gauza bere baitan. Bata da, herri baten hortasuna. Bestea da, gogoeta edo pentsamentuak, eta bestea da, oroitzapena. 3 elementu horiek biltzen du hizkuntza batek. Hizkuntza bat debekatzen baldin baduzu, herri bat hizkuntza hori kentzen bai diozu, galtzen ditu 3 elementuak. Eta herri hori geratzen da burua garbitu dioten elementu bezala. Eta garbitutako buru hortan, sartu liteke edozer ideologia, edozer ideia bere kontrakoak gehienetan. Eta hori egin izan dute herri bat menderatu dutenek, hori egin izan dute hizkuntza desagarazten saiatu, utzi geratzen den buru hortan gero bere mezuak sartzeko. Orduan, hau zen erresistentzia modu bat izugarria, oso potentea gara hartan. Eta aipatu ditugu Laboa, Benito eta ondoren etorri zen Ezto Kamairu, eta hori guztiaren iturria Michel Labegerin dago, ezta? Bai, Michel Labegerin dago. Bisitan joaten ziren. Mikel eta Benito eta Let eta dena joaten ziren bisitan, berearekin egotera, eta bar. Zan behar de baita ere, Benito Lertxundik irabazi zuen sari bat, Lao de Espainia kantoratzen zuena Donostin, bere agerpena ofiziala edo izan zen, jende asko nahorrian da bar, eta ze kantatzen zuen, Elvis Presley euskaratuta. Bere referentzia zen, garaian, gazteei gustatzen zitzaizkien musikak. Eta horren, Labegerik hori guzti aldatu zen. Eta ikusi zuten, Labegerirengan ikusi zuten, hazi bat, hazia, eta hazia bat, hazi ingo da. Eta guk gainditu egingo dugu. Eta Labegeri zen gitarren kantatzen zuen gizon bat, hauek ere horrela hasi ziren, eta gero, joan ziren instrumento gehiago sartzen, pianoa, teklauak, arpa, biolinak, gainditzen. Eta inkluso musikalki ere gauza komplejuagoak egiten, baina ikura ikusi izbalute, igual etzen hori guztia abiatuko. Euskal kantagintza berriari buruz, ari gara Pako Aristirekin hizketan. Asier Maia, arratsaldeon, zuretzat
garrantzitsua izan zen euskal kantagintza berria, zure bizitzan? Piskat beranduagokoa naiz, ni erdi izkutuan lortu nuen lehenengo diska izan zen Pantxo eta Peiona, hemen ere, diska, barkatu, CD-a, kaset, urdin bikoitz hori, ez? Baina miresgarria da, nik gerora, jakin izan den Michel Labegeri buruz, eta miresgarria da Pakok aipatu du bikain, errenazimenduko gizona, horretaz gain, euskaltzaina ere izan zen, euskaltzale izateaz gain, dantza munduan ere ibili izan sartuta, okerrez baldin banago bertso epailea ere, bertxotan epailea ibili izan. Orduan, miresgarria da nola isilinetik, izkututik, nola izan daiteke nahin eragina handia pertsona batek, izan dezaken pertsona batek eragina handia, gerora kulturgintza osoan, apenas ezaguna izan gabe, ez? Eta horrek adierazten du, zein garrantzitsua den, Pakok ere aipatu duen moduan, hizkuntzaren balioa. Pentsaera sortzen da hizkuntzatik. Umeek behar dute hizkuntza pentsaera sortzeko, ideiak sortzeko. Beraz, hori gabe, hizkuntzari gabe, ez dago ezer garatzerik. Edozein hizkuntza, baina gurea bultzatu behar degunez, hoixe da gure helburua, ez? Eta oain ere ez dut esango arrisku bera dagoenik, ez? Baina, gure umeek ere behar dute gure hizkuntza. Tira, eta hemen berriketan ari garen bitartean eta Asier Maiaren hitzoi egin gu mezuak jasotzen ari gara, eta 4 irakurriko ditut, bai, jaso ditugun 4 mezu. Lehendabizikoak dio, Michel Labegeri nere txikitako kanta askoren sortzailea, eskerrak zure sorkuntza guztiagatik. Bigarrenak dio, duela 45 urte inguru sekulako jaialdiak antoratzen ziren bai Mailabian eta bai beste herrietan ere, Laboa, Lete, Lertxundi, Iriondo, denak batera, ura pahotxa, bai noski. Hirugarrena, arratsaldeon, gure etxean disko horiek egon ziren, pena galduta daudela, eta familia osoa egun pasa joaten ginen beste aldera, eta kotxeko jarleku azpian ekarri genduzan. Eta hirugarrenak, Michel oso tipo interesgarria, baita zu ere, Pako, biba zure kontatzeko modu batek. Apa, hortxe. Beste gauza berezi bat zuen Michelek, du daipatu, eta bera goi mailako persona bat zen, eliteko persona bat zen, medikua, senadorea, Frantziako Asamblea Nazionalean elite politikoarekin, ibiltzen zen urteetan, senatore. Kanpoko alkatea ere bai, ezta? Kanpoko alkatea. Elitekoa izanik, behar maite zuen herri musika, herri kultura, baina joera hori ez da bere bakarrik, urte batzuk lehenago, Ipar Ameriketan eta sortu zen, bertako indigenen poesia eta kantuak jasotzeko joera bat. Garrantzitsuak zirela esatekoa, baloratzekoa, ze elite txuriak beti baztertu izan du herrikoia edo minoriek eta egin duten kultura eta bar. Estatu Batuetan Thomas Merton eta Peter Seeger eta hauek ibili ziren kantak, indioen kantak biltzen, poemak, Ernesto Cardenalek atea zuen antologia de la poesia primitiva. Eta hori, askotan, igual Labegerik horren berritzun izango, baina kulturan movimentu sismikoak gertatzen dira eta leku baten, daun joera bat, berreskuratzekoa, kultura herriko bat, beste leku baten ere ernaltzen da, ez dakigu nola. Hemen ibili zen amerikano bat oso famosua, Alan Lomax, grabatzen ibiltzen zen behar, kantu herrikoiak, eskolerrean ibili zen, Labegeri baino lehenago. Eta gero, diskoiek atea zituen. Eta horren, etnomusikologia da, azken batean. Hori, etnografiarena eta Michel Labegeri berak ere egin zuen, ezke behar ibili zen horrela, bai. Aizupako, jarraituko dugu hori ere garantzitsua. Micheli buruz izketan? Horrek ematen, baino, bokatuko ez. Bai, bokatu. Eliteko persona bat, jendeak ikusten duenean, garrantzia ematen diola. Gure aitonak kantatzen zituen kopla hauek, eta beak apuntatzen ditu eta kantatzen da. Orduan jendeak ere ikasten du bere hurbileko kultura hori baloratzen. Esaten bai ba, pues gure honek balio dauka, ez da gure aitonak kantatzen zuen kakazar bat, bitxakulo jaten zituenean, begira, mediko hori ari da kopla hori jasotzen. Horrek ere efektoa izan zuen jendearen. Prestigio bat ematen dio horrek. Prestigioa, autoestimua ematen dio. Autobalorazio bat
zure bizitzari azken batean. Hori ere oso garrantzitsua da. Horrat izan dela begeri zen, errenazimentuko gizon bat gauza asko egin zituena, nahiz eta kantari bezala puntako ez izan. Michel Abegeri esan duzu gauza asko egindako persona zela, medikua, politikaria, abeslaria, baina baita aita ere, eta gurekin dugu Michelen semea, Peio Labegeri. Arratsaldeon, Peio. Arratsaldeon. Arratsaldeon, Peio. Arratsaldeon. Peio. Eta hori guzti egin zuen 60 urte bete gabe. Pentsa. Etzen iritsi, 60 urtera. Oker ez banago. Bai, 59, ez da? Bai, 59 hil zen, pentsa. Peio, ari gara zure aitaz hitz egiten, azken aldian asko hitz egiten da zure aitaz. Bai, eta asko konteniz zen egun garen sortegunaren urte muga ospetsea erabaki ginuelarik, banuen helburu bat. Belaunaldi gaztei, Michel Labegeri ezagutaraztea. Zen, biztan dena, gazteak ez dute bate ezagutu Michel Labegeri. Orduan, niretzat garantzitsua zen, nor zen, zer egin zuen, nor zen Michel Labegeri ezagutaraztea. Eta nor zen? Michel Labegeri? Michel Labegeri gizon datorea zen, gizon goxoa, bazuen balio moralak, azkar balio moralak, eskualdun, fededun, eta, bueno, ni nire aitarekin banuen, urbil nintzen arekin, eta maite nuen arekin hitz egin politikari buruz adibidez, eta, bueno, momentu goxoak pasatu ditut arekin. Esaten duzu hurbil zinela zure aitarekin, nolako aita zen zure aita, Michel Labegeri? Etzen etxean bizi. Etzen etxean bizi zen medikua, senatore, hauzapeza, kantaria, etzen haren etxea, etzen haren bizia, leku bizia. Orduan, beti kanpoan zen eta guretzat batzuetan zaila izan da gure aita gabe bizitzea. Eta Peio, zure aitak sentitzen zuen momentu hartan erreferente bat zela? Erreferente ez dut uste, baina bazakin hemen egualdean jendearentzat maite zituen aitaren kantuak, hori bai. Eta hori zeniz, debarat familiarekin joan ginen oporetarat, eta astero aita kanpoan zen, kantatzen eta adiskideekin, eta hori zen haren bizia, eta hola senditu du hemen egoaldean, bai, haren kantuak jendea maite zituen. Eta zuk, zein abesti aukeratuko zenuke, zure aitaren zein kantu? Badira asko. Nik maite ditut hartxoa, oi kanta berri, bostituri, ez da anitz ezagutua, eta azken
kantuak loa-loa, elurre gindu, horiek bai, hainitz Mentxe dago gainera? Bai, horri da. Kanta? Bai. Ez? Zuk atera duzu disko hau, zure aitaren 20 kantu hemen jaso dituzu. Bai. Eta hemen jartzen du, Michel Iturri eta Peio semea kantari. Bai, bera izan da nire iturria, eta aita ere izan da iturri bat bertze kantarientzat. Eta niretzat, bai, egia da betiko haren kantuak kantatu ditut, eta garantzitsua zen niretzat disko hori egitea, zen orain nahi baldin baduzu diskotipiak ez duzu aurkitzen al. Orduan niretzat nahi nuen ehungaren sortegunaren urtemuga horrentzat, nahi nuen kantuak haren repertorioa grabatzea, zen, disko paregabea da. Eta zer sentitu duzuzuk zure aitaren abestiak kantuak kantatuz? Arrotasuna, maitasuna, niretzat garantzitsua zen, nahi nuen ere haren repertorioa beritu. Zen berogoi urtez musika akompainamendua hobetu da. Orduan, gitarra nagusiaren tresna ondoan, edo inguruan, nahi nuen bibolina, nahi nuen txeloa, nahi nuen kontrabasua gehitu piano eta eskusoinu ondoan. Maialenek astero Euskadi Irratian halako bertso batzuk abesten ditu, bertso sortatxo batzuk abesten ditu, eta gitarrarekin Michel Abegeri izpide edo gaitzat hartuta, hauxe da Euskadi Irratian pasaden ostiralean eskainitako alea, ikusi. Kantuz sortu naiz eta kantuz nahi dut segi, nire sentipenei eta nire beldurreri. Kantua herri honen arnas izan bedi, baina azken urtetan ez dakit gehiegi. Entzunez euskaldunak erderaz kantari, zer duzun esateko Michel Abegeri. Agian Pako hori zuk erantzun dezakezu, zer esango luke Michel Abegerik gaur egungo euskal kantagintza ikusita? Esango luke oso pozik dagoela, berak hain dela hain beste urte izan zuen ametsa, bete egin dela, bide baten eta besteen, eta zen musika klase, zenbat estilo diferente dauden, oso pozik egongo litzateke, pentsatzen dut. Agurtuko dugu gure gaurko azken gonbidatua, Michel Abegeri txikitatik ezagutu zuen beste lagun bat da, berak bere mediku zuelako. Xabier Itzaina, arratsaldeon. Arratsaldeon. Xabier, esan dugu zure medikua zela, Michel Abegeri, ezta? Tipia ginelai gure medikua zen, bai. Eta zuk oroitzen duzu, txertoa jartzera joaten zenean, ez zuela lana bakarrik egiten, ez da gero organoa jotzen eta ibiltzen zela? Hori, niz bizik oroitzen mena aita eta amak hori kondatu daukute, Organoan kantu zaizela eta jotzen zila, gero, txertoain eta. Eta, Xabier, bera gaixoak hartatzera joaten zenean, baliatzen zuen tarte hori etnografia pixka bat egiteko, ez da ikerketa pixka bat egiteko, ze kantu, ze doinu, ze letra zeuden herri horretan? Bai, hori ustot
Pako Aristi Huastian aipatu duela, hori da pertsonai horren alderdi bat behar bada biziki ezagutua ez dena, eta da jadanik 20 urtetan hasia zela kantu xahar biltzen, dantza zonbait ere, eta zinez etnografo bat bezala. Ganai baita kantuen bertsione desberdinak biltzen zituen, konparatzen zituen, ez dakit, Aita Donostia batek bildu zituen bertsioneri, eta orduan, eta beraz, bere sorkuntza, ez da deusetarik atera, baizik eta zinez barnetik ezagutzen zuen kulturatik alo, kantua eta pertsularitzaz ere. Xabier, zuk uste duzu beraz, ikerketa horietatik abiatu zela gero bera kantuak sortzen? Idurizaut, haren ibilbidean bada segida bat bezala izan dela, lehenik tokiko kantatzeko ohidura eta bereziki Lapurdi barnekaldekoa, guti ezaguna zena eta guti landua izan da kantu biltzen Uztaitzen, Kanbon, Lekuinen, Azparnen eta hor. Eta gero hortaik abiaturik, hain segur, duela gero kanpoko eraginak ere bere ganatuz dituela bere kantuak sortu berantago. Eta Pako, ze garrantzitsua den aurretik egindakoaren bilketa hori, ez da, bilketa, ikerketa lan hori, gero bidean jarraitzeko, sortzen jarraitzeko. Hor, aipatu behar dira bizen baita ere garantzitsua bata Simonu Aran, bera ibiltzen zen horrela, grabatzenan, eta hemen, eta Michelek ere berarekin egin zituen bere grabazioak Simonu Aran, oso pertsone garrantzitsua. Eta Pierrez Larzabal, bestia, letra batzuk egin zizkion, Pierrez Larzabalek ere. Eta dudai gabe, jaso zuen baita ere, niri asko urtetzen zaidan generoa, eta hegoaldean pixka da raroa zaigun, eta da kantu satirikoa. Iparraldean, humore, eta guretzat bere zia dena, arrazoi kulturala dira medio, han bada joera bat, satira egitekoa, boteretsuen aurka, apezaen aurka, agintzen duenen aurka, inauterietan, bertako antzerki amateurrean, eta asko lantzen da humorea, eta Labegerik ere humorezko kantak egiten zituek, ni horregin harritu nintzen. Asto baten historia kontatzen du, Elizara sartzen dena, eta paisan nahi du bidali, kanpoa, eta astoak esaten dio, edo, haizu, baina Jesus jaio zenean, han asto bat zegoen bere ondoan. Hartzaiak etorri baino lehenago, astoak geundenan, gogo eskubidea dugu, eta humore satira hori, ez? Eta apaisak ridikulizatu, boterearen kontrako joera bat, ni guztiz joera zea dela, klasista, ikuspuntu klasista batetik, B mailako jendiak goian dagoenari horren aurrean egiten duen defentsa. Eta adibidez hori jasozun oso ongi Labegerik ez da zuzenari nahi zen. Beio, bai, humorea, ez? Humorea, bai. Humorea, zu kantatuzun hori ere humore txua zen. Baita ere. Eta hegoaldeko kantagintzan aldiz humorerik ez da apenas egon. Oso gutxi. Hegoaldean Laboa eta Letek bazun humore bizka ba, Laboak ere Pasaiako herriti dator notizia, eta egiten zituenan ni zara tarrare batzuk, baina hegoaldekoak oso serioak izan dira kantak egiteko orduan, iparraldekoen ondoan. Xabier, zure ustez, orain humorea aipatu dugu, zure ustez, zer ekarpen egin zion Michel Labegerik euskal kantagintzari? Hori hor usteut janik eranak izan direla, usteut lehenik kantu onak egin dituela, kantu sortzaile bezala, eta iduriz sinpleak, baina ezain sinpleak, ene ustez, kantu horien doinu eta hitzetan, biziki kantu orekatuak zauzkit, eni. Eta gero errandena eskualtzale bezala bertzalde ere bertsularietaz hainiz okupatu da ere, eskuara ere landu du, eriekin ibiltzen zelaik eskuara ere lantzen zuen, bereziki adineko jendekin, eta hor behauzi beste hitzaina baten liburua behatu, Michel Itzainen liburuan, zointan biltzen dituen, Labegerik bildu zituen
erraiteko manera batzu eta kantu batzu, dantzari ere interesatu da, hori satirari ere lotua da gisa batez, eta iauterien ohidurak ere landu zituen, bereziki gazte denboran. Eta gero, biztanda bada, dimentsio, berak sortzaile bezala izan duen dimentsio politikoa ere, mena hor, beste gai bat da. Sortzaile bezala, dimentsio asko izan ditu Michel Labegerik. Peio, zu nola nahiko zenuke zure aita oroitzea Euskal Herriak? Nik niretzat jendea oroitzen balin bada zer egin zuen, ze kantuak idatzi zituen, niretzat hori garantzitsua da niretzat. Zen ehun urte da jadanik, edo berogoi urte, baina niretzat garantzitsuena da jendea oroitea zer egin zuen. Lehena zen gitarraz, lehena zen hitz abertzaleak sartu zituena bere kantuetan, hori iraultza bat izan da hemen, hegoaldean. Eta gero segitu behar dugu, gure bidea segitu behar dugu, baina lehen urratsa Michel Labegerik egin du, hori garantzitsuena da hori, niretzat. Asier Maia hemen ari gara Michel Labegeritaz hitz egiten, eta argi gelditu dena da, bai batean, bai bestean, modu batera bestera ekarpen handia egin zuela. Atzo Arantxa Urreta Bizkaiak esan zuen hortxe programan hil arte ikasi behartzula, ez? Jarraitu behartzula ikasten hil arte. Michel Labegerik hil arte jarraitu zuen ikasten. Euskal zaletasunaren atzean gabiltzanok, badaukagu eredu polita eta batzuetan atxekabetuago gabiltzanean, badaukagu non ikasi eta zertan fijatu, ez? Bere lana, hil arte, ekin, borroka, segi eta ikasi, eta jarraitu gure hizkuntza eta gure kultura bultzatzen. Horixe, hizkuntza eta kultura jarraitzen. Pako, nola gogoratu beharko luke Euskal Herriak Michel Labegeri? Persona bat, herri honen etorkizuna, finkatu zuena, baldintzatu zuena, bertako biztanleek errekonozitu zuten bere bitartez Euskal Herria zertzen non zegoen. Lehen, nozio hori ere ezabatu bai zegoen, frankismo garaian, euskaldunak iparraldean nik elkarrizketatu nuenean eta norbaitek esaten zian, orduan ez genekin hegoaldean eskualdunak zirenik ere. Orduan, beha finkatu zuen, Euskal Herriaren muga, lurralde muga zeintzen, euskalduna zeduela bi aldetan euskara zela jen hizkuntza, eta beren kezkak adierazteko tresna bat jarri zien eskura, eta zen kantagintza. Eta kantagintza da igual artean azkarren zabaltzen den artea. Irakurtzea gauza makala da, dakize, kantagintza, hor esan du mezuetako batek, eskuz apuntatzen zituztela letrak, etzen fotokopiadorari gare hartan, eskuz letrak apuntatu. Hori, Michelek tresna hori jarri zuen euskaldunen eskura. Tori, egintzazu honekin zuen. Eta amaitzeko liburu ere erakustazu, ekarri duzu hortxe zure euskal kantagintza berria. Hemen txago disko erakutsi dugu, hori da berrargitarpena, guk hemen daukagu. Zaharra. Autentikoa. Denak hemen. 35 urte pasadira idatzi nuenetik. Tira, Pako Aristi, mila esker etortzeagatik eta zure liburuaren parte txiki hori guri erakusteagatik mila esker. Peio Labegeri zuri ere mila esker etortzeagatik. Xabier Itzaina mila esker, Asier Maia eta Michel Duko ere gurekin izateagatik, gitarra jotzen ere, mila esker benetan guztieri.